Bueno, eskolatik proposatu ziren proiektu baten parte hartzia, zik biomagune eta onkologikokin zerikusi jasuna, medizina nuklearreko zerbitzuan, eta onartu genuen, nik eta nahiarak beste ikasle batek, eta ziginan proiektu hontan lanen. Ni hasi nintzen zik biomagunen, radiokimikako laborategin, han bertako teknikokin lanen. Han azkenen eguneko lana zen radiofarmakoa sintetizatzea, etzan justu FDG-a, zen animalitan eta probak egiteko beste radiofarmako bat, eta oso guztu egon naiz, oso giro polita auki deu, eta azkenen asko ikasi dugu, medizina nuklearreko beste arlo baten, eskolan ikusi deuna, eta oso garrantzitsua iruzti zaitena, Gipuzkoako soziadientzat, gizarteantzat oso garrantzitsua dena. Bueno, hemen radiokimikako laborategin, azkenen egiten genuna zen radiofarmakoa sintetizatu, ziklotroietik ekartzen zigoen ja isotopo radioaktibo hori, eta egiten genuen zelda plomatuta pasa. Zelda plomatutatik ugartzeakoan, ja sintesi hori ingo genuen, dana automatizauta, azkenen material radioaktiboak egin ez lanen, ezin dugu gure eskua gaiak zartu, ze azkenen dosi horiek akumulatibo dira, orduan ez da komeni dosik altu izatea. Behin sintesia egin da hola, guk kalitate kontrolak ditugu animalitan probatu aurretik, arriskuk ez da hola ikusteko, eta gero animalikin lortzen ditugun emaitza horiek azkenen ikerketa arlo hortan oso garrantzitsua dira. Hortik, azkenen tumore horiek tratatu eta ikusteko nun dauden behintzat oso garrantzitsua dalako, eta hola pertsonetan erabili aurretik animalekin badakigu funtzionatuko dugula.